Ez dago beste espezierik bizi den ingurunea hondatzen duenik. Gobernuak eta herritarrak nahikoa da ez ikuserena egiteaz. Edo gu aldatzen gara edo klima aldatzen da. Erabakitzeko gaitasuna dugu. Erabili edo berrerabili, bota edo birziklatu, erosi edo trukatu. Legeak egitea edo beste aldera begiratzea. Hurbiltasunetik ingurumenarekin konpromisoa duten herritarren kultura sustatu behar da. Az gaitezen tokian tokikoa zaintzen, inpaktu globala sortzeko. Politikak ahotsen eman behar die irtenbide berdeak aplikatzen dakiten ingurumen kudeaketan adituak direnei. Ez dugu ekosurikeritan sinesten. Berdea kontzientzia eta konpromisoa da, ez eslogan politikoa. Hondatzen duenik. Eslogan politikoa.